Berriz ere, Iruñako kaleak bete ditugu, oihu ozen batez. Baina garai nasi hauetan ez da nahikoa gauzak ozen esatearekin. Mendebaldeko gobernuak Palestinaren defendatzaile gisa aurkezten ari diren honetan, gauzak argi esan behar dira. Gaurkoan, oihu egin dugu Palestinar erresistentziaren alde. Honek hartzen dituen forma guztietan. Oihu egin dugu Palestina osoaren deskolonizazioa eta Israelgo entitate terroristaren desegitea mahai gaineratzeko. Eta oihu egin dugu sionismoaren konplize guztien aurka. Era berean, Global Sumu flotillako ekintzaileei elkartasun osoa adierazi nahi diegu. Atxilotutako guztien askatasuna exigitzen dugu oraintxe bertan. Atxilotuak! Askatu! Atxilotuak! Askatu! Atxilotuak! Askatu! Atxilotuak! Palestinar erresistentziaren alde atera gara. Palestinaz hitz egitea, bere erresistentziaz hitz egitea delako. Bere erresistentziaren gatik ez balitz, proiektu sionista sortu eta mende bat beranduago, Palestinar herria aspaldi legoke desagertuta. Beraz, ez dugu onartuko mendebaldeko gobernu eta alderdiek kolonialismoaren aurkako erresistentzia kriminalizatzerik. Israelen desegitea mahai gaineratzen dugu. Herri palestinarraren askatasuna ezinbestean pasatzen delako lurraldearen deskolonizaziotik, eta hori aparatu politiko eta militar sionisten desagerpenari lotuta dago soilik. Azken bi urte hauek argiago erakutsi diote mundu osoari Israelgo estatu terrorista eta kolonialarekin ez dagola elkar bizitzarik. Historiari eta Israelen izaerari erreparatuta, bi estatuen irtenbidea iruzurra da. Israelgo estatu kolonialak bizirik jarraitzen badu, herri palestinarra desagertuko da. Eta Palestina askatzen bada, Israelgo estatuaren disoluzioarekin batera izango da. Horretarako, konplize guztien aurkako borroka indartu behar dugu. Eta bide horretan, aurrera pauso bat mahai gaineratzeko atera gara gaur kalera. Bada garaia, estatu terrorista desagerraraztera bidean, Israelekin harreman oro eteteko, salerosketa akordio oro, kirol ekitaldi oro, harreman diplomatiko oro. Bada garaia, Kafek bere kontratuak hausteko, Makabik, Israel Premier Tech, eta beste talde sionistak txapelketetatik kanporatuak izateko. Eta bada garaia, Nafar gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, Ipar Euskal Herriko 3 probintzietako instituzioek, edota Euskal Unibertsitateek, harreman komertzial, akademiko eta diplomatiko oro eteteko. Azken asteetan, mobilizazioari esker, Europako gobernuek zenbait neurri iragartzera eta Palestinako estatua aitortzera behartuta ikusi dute euren burua. Aurpegia garbitzeko eta protesta baretzeko hitz eta neurri hutsalak besterik ez dira. Argi izan behar dugu, borrokaren fruitu direla eta orain dela momentua presioaren intentsitatea biderkatzeko. Aipamen berezia merezi du, Trumpek eta Netanyahuk adostu eta mendebaldeko gobernuek txalotu duten Gazarako planak. Bake akordio gisa saldu dutena, Palestinaren zapalkuntza betikotzeko plana besterik ez da. Erresistentzia armagabetzea,
indar palestinarra gobernutik kanporatzea, Tony Blair bezalako gerra kriminalei agintea ematea, eta milaka hilotzen gainean Gaza kapitalisten negoziogune bihurtzea ez da bake akordio bat. Palestinari azken kolpea ematea baizik. Eta kontuan izan behar dugu, bi estatuen soluzioa aldarrikatzen duten berberek onartu dutela plan hau. Espainiako eta Frantziako gobernuek barne. Horixe izan baita beti bi estatuen irtenbidea. Israeli denbora ematea, garbiketa etnikoa gauzatu dezan. Gainera, balantza mugitu eta egoeraren ardura erresistentziaren gain kokatu nahi dute Israelen aurkako nazioarteko presioa baretzeko. Erresistentzian jarraitzen badute, haiek dira egoeraren errudun. Eta Israelek Palestina suntzitzen jarraitzeko zilegitasuna izango luke. Azken hilabeteetako gertaerek erakutsi diguten moduan, genozidioaren amaiera ez dute ekarriko nazioarteko komunitateari egiten zaizkion eskaera impotenteek. Espainiako eta Frantziako gobernuen eta bere sostengu diren alderdien keinu hutsalek, ez da agintarien adierazpen hipokritek ere. Genozidioaren amaiera, palestinarrek aurrera eramandako borroka antikolonialaren garapenaren bidez etorriko da. Eta honetan gure elkartasuna ezinbestekoa da. Genozidioaren amaiera, estatu sionistaren eta bere oinarrian dagoen imperialismoaren kontrako antolakuntzaren bidez, mobilizazioaren bidez, eta konplize guztien aurkako boikotaren eta ekintza zuzenaren bidez etorriko da. Genozidioaren amaiera, Palestinar erresistentziaren eskutik etorriko da. Hartzen dituen adierazpen guztietan, eta klase eta herri zapalduen arteko antolakuntza internazionalistaren eskutik etorriko da. Elkartasunetik etorriko da eta borrokatik etorriko da. Beraz, bide horretan, egoeraren larritasuna eta Palestinarekiko elkartasuna izaten ari den indarra ikusita, argi dugu aurrera pasoa bat emateko ordua dela. Horregatik, Euskal Herrian greba orokor bat antolatzeko beharra plazaratu nahi dugu. Eta sindikatuei ere horretarako deia egiten dizuegu. Orain da garaia Israel eta bere konplizeen kontrako presioa biderkatzeko. Gora Palestinar erresistentzia!